Herriozako gobernuaren edo ta honen presidentearen jarrerari kasu egin gabe Osakidetzak orain arte egin duenez, zerbitzura joango diren herritarrak hartuko ditu, naiz eta beste autonomia erkidegokoak izan. Ez dugu uste postura oso arduragarria dela presidente baten aldetik jarrera ohartzea, bakarrik ulertzen da elektoralki ikusten badugu posizio hori, baina benetan erakundeak eta autonomi gobernuak begiratu behar dugu gure hiritarren aldeko interesaren alde eta hortan lan egin behar dugu eta guk jarraituko dugu akordio bat bilatzen Herriozako gobernuarekin, baina baita ere aldi berean zerbitzua mantenduko dugu eta adibide asko daude, ez? Eta esate baterako pasadan urtean edo azken 10 urteetan 225 trasplante egin dira Herriozako hiritarren txat Euskadin, ez? Eta hori nahiko zerbitzu kalitatezkoa da eta oso berezia. Mendia bozeramaileak Arabako Herriozan ospital bat eraikitzea baztertu du beharrezkoa ez delako. Beraren ustez dauden errekurtsoak erabili behar dira orain arte egin den bezala.